Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideo, aitor izango umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izango. Erroki jauna. Erroki jauna. Kristo erroki. Kristo erroki. Erroki jauna. Erroki jauna. Erroki dakigula jainko guztiz altsua. Ta gure pekatuak barkaturik eraman behar betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko jauna, zuri beti errukizea eta barkatzea dagokizu. Mundu hondatik zugara dituzun, Jose Manuel zure zerbitzailearentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxarun eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis dirudik. Nik, Juan, nintzu bat ez duen zerudik, eta honera esan zenak. Idatzi ezazu. Jorenekoak, fanarrikan nintzen direnean. Bai, ala dio Espirituak, ezatera atzeren beren nekeetatik. Lagun bai dituzte beren egiteonak. Jaunak esan. Zerratzurik jaunak. Heriotza, beti gauza tristea eta gogorra, beti edozein momentutan, edozein garaitan aiatzen dela ere. Horregatik, esan genezake, Jesusek heriotza aipatzen dugu bakoitzean, beti baikortasun, optimismo puntu bat jarri nahi duela. Hau da, gonbidatzen ditu Jesusek optimismora, itxaropenera, ohartzera, naiz eta heriotza errealitatea izan, eta naiz eta guk jakin lehen eroreratu horiek bitxiko dela, eta beti gogorra eta bitxiko delako, Jesusek gogorazten dizkigu hiru errealitate. Guri itxaropena indarra emateko
momentu gogorra dela. Heriotza gogorra dela. Eta gertutik tokatzen berari gauza mingarria da. Horregatik nahi du Jesusek guk bere aldetik itxaropen hori jaso dezagula. Lehenengo gauza gogoratzen duguna Jesusek da gure esan genezake bizia ez dela bakarra mundu ondakoa. Gure bizia ez dela bakarra mundu ondakoarekin bukatzen. Ez dela bakarra materia hutsa. Baizik eta badegula parte espiritual bat. Eta heriotza ondoren ere parte espiritual horrek baduela bestelako bizia. Hori da, Jesusek gogoratzen dugun aurrekiko errealitatea, baina ez da kristautasunean bakarra harki dezakegun konsiderazio bat. Beste erlijioetan eta filosofietan ere aipatzen zaigun gauza bera. Esan genezake, materialismoa izan ezik, materialismoa ukatuko du gauza espiritual eta zera guztia, baina beste edozein pentsamutek kontutan edukiko du gure etorkizuna zein gure izaera olakoa delako. Ez geralako bakarra materia, parte espirituala daukagulako. Eta heriotzako momentuan hortaz akordatzeak itxaropenean eman egin du. Pentsatuz gure hilakoak ez direla erabat desagertu, erabat suntsitu. Haien utxuria sumatuko dugu, ez da bezala izango, baina hor daude ere gure hilakoak. Jesusek gogora ekarri nahi dugu bigarren konsiderazioa da hilakoen piztuera, kredoan aipatzen duguna, gaurko evangelioetan entzun duguna. Gure hilakoak piztuko dira. Horregatik, kristau ohitura, kristau usadioa lurperatzearen izango da, eta gure kanpo santuei griegoz koimeterion, zementerion deitzen zaie, eta horrek dormitorioa, lo egiteko tokia esan dugu. Sinisten dugulako, Jesusek ala esan dugunez, gure hilakoak piztuko direla. Ez dakigu noiz izango den, ez dakigu nola izango den, baina hori da gure sinistena. Gure hilakoak eta gure hilko bera, piztuko dira eta gu ere piztuko dira nahi. Noiz izango den eta nola hori beste kontua da, baina sinisten dugu Jesusek hoixe erakutsi ditulako, hoixe adierazi ditulako. Hilakoen piztuera, karreoan igandero aipatzen duguna. Eta horrek ere eman behar dugu itxaropena indarra. Eta azkenik, hirugarren konsiderazioa Jesusek behin bat berriz errepikatzen diguna, eta nik esango duke, hiru hauetan gehien aipatzen diguna hirugarren daudela. Jaiekoa errokisua dela. Hoixe da, guri, kristauoi, pakean, konfiantza, lasaitasuna, patxara sentierazi diguna. Jangoikoaren gaur esatzeak ez du gugan ikara sorrarazilea. Eta hala egiten badu, zerbait ekibokatu dugu. Jangoikoaren gaur esatzeak gugan lasaitasuna, pakea, itxaropena sentierazi dugu. Hori da, jaikoaren gaur esatzea. Hori da, evangeliotan Jesusek behin berriz errepikatzen diguna. Jaikoak egin gaitu. Ez gara kasualitatea den funts bat. Jaikoak maite gaitu. Jaikoak ez gaitu sekulan eskurituzten. Arpiladuaren paraula, gure zonalde honetan, haien esan duten zuetena, naiz eta ardi bakarra du hartzailean haren izetik joango da arte. Eta ez du atxereketariko gure argitu eta berriz ere hartaldea ekartzen den artean. Eta hoxe da jagoikoak guri ulertarazia izan diguna. Ez dira sekulan eskutik utziko.
konfiantza horrekin, itxaropen horrekin, Jose Manuel gure seidean desperditzen ari gara hemen bere parrokian. Bere biziko lan guztien atsedena eskatuz Jangoikoari. Mundu honetan izan dago sufrimendu guztiak buka daitezela eskatuz Jangoikoari. Goiko zeruan har dezala errebutuz bihotzetik gure jaunari. Eta itxaropen sakonekin gure jaunak entzuten dituela eta gainera atseginez guk egiten dizkiogun erreguak. Humiltasunez, konfiantzaz, fedez egindako erregu guztiak gure Jangoikoak atseginez entzuten ditu. Eskatzen dugu bada, Jose Manuel gure seideari eman dezaiola erabateko zoriontasuna, betireko atsedena, har dezala goiko zeruan, bere goiko zeruko artaldeetan, eta handik gure seidean, Jose Manuel gure alde egin dezala. Amen.
hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzaile aitortu duenak, epaile errukitsu harki bezala, Jesu Kristo gure jauna bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. horra biluzak, Amen da, gaur. eskerrak adoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu, jangoiko guzti du betzireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beran guztien aldein da, guztio betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia emandu, guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen. Santu zera bai jauna eta santutasun guzti iturri. Santu izbizu bada hogetardo hauek zu espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzen zegoela, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok entzatik, hau nere gorputza eta zuentzat emango dena. Afalua berdin kanizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok hau nere odolaren kanizat eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Iketan zuzerala jauna zure bezitza horriak, hau denboa berdeguna. Horregatik jauna, gure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kanizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu baituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin izana. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Francisco eta Santorekin, Florencio gure gozterarekin, eta ez gizon guztekin batean. Gogoan izan jauna biziko itxaropenean joan diren gure eskubideak, Jose Manuel eta gure gauko guztiak, harritzatu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkingo arrentu guztio betiko bezitza eritxe dezagun, Kangoikoaren Ama Maria Doartuarekin, haren sena Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gitzaldi guztietan zure adizide izan diren Santuekin. Haikin batean berrezta ditagun, Jesucristo zure semea bere bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan,
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur etorri zareten guztioi familiari, samina hauetan zuen gertutasuna adieraztera, Manuel gure segileari azkenak horrekidera eta Jagoikoari bere harinaren alde erregutzen. Eta guain, kanpo santu alde David horretik, azken erreskursoa egin du. Ireki ezaiozu jauna, Osmanon gure anaiari, argi eta pagaden zure etxean. Beroen alde ospatu bai dugu Pasko sakramendua, Jesu Kristo gure jauna, bitartez. Amen. Jatu zuekin. Zure espirituarekin. Edinka zaintzatela jaiko guztiaduna, gaitak eta semean eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskera, espirituarekin.
Dena jobea. Marxo hori duela, marxo hori duela, bai,